Azken egunetako giroa bero zegoen, baina turratx bat harago egin du indarkeriak Israelen bertan juduen eta Israelgo arabiarren arteko liskarrak areagotu egin dira gauean. Eskuin muturreko israeldar saldo bat palestinarren dendetan, kristalak hausten aritu dira hainbat hiritan eta arabiartzat hartzen zutena Jipoitzen kalean. Arratsaldeon guztioi, egunetik egunera larriagotzen ari da Gazako egoera eta 2014an eremu berean 50 egun iraun zuen gatazka, militarraren itxura gero eta handiago hartzen ari da egunotan han gertatzen ari dena Oihan Larrañaga. Gazan hildakoak pilatzen jarraitzen du Israelek. Gaur goizean dagoeneko gutxienez 67 ziren estatu sionistaren bombardaketetan hildako palestinarrak. Gau eta egun, ia etengabeak ari dira izaten ordea Israelgo hegazkinen erasoak, eta oso litekeena da dagoeneko biktima palestinar gehiago izatea. Zaurituak 300 gora dira. Aldi berean, Gazatik bidalitako suzirien eraginez gutxienez 7 pertsona hil dira Israelen. Egoera are gehiago okertu daiteke gainera datozen orduetan. Bertako prentsaren arabera, litekeena da gaur arratsaldean bertan, armada israeldarrak Gazaren aurkako lurbidezko operazio militarari argi berdea ematean. Palestinarren aurkako erasoak ez dira gainera Gazara mugatzen. Arabiarren denda eta negozioen aurkako erasoak ugaritu egin dira, eta baita eraso pertsonalak ere. Kasu batzuk aipatze aldera, Jerusalemen bertan, jatetxe bateko langile arabiar bati lepoa ebaki dio sionista talde batek, bere lantokiko zaborra ateratzera kalera irten denean eta larri eraman behar izan dute ospitalera. Loden berriz, istilurik gogorrenetakoak izaten ari diren hirian, astelenean sionistek hildako Musa Hasuma gaztearen beilatokiaren aurkako erasoa egin zuen judu talde batek, eta Akiban esaterako gazte palestinar bat larri zauritu dute autobide batean. Oraingoz, Netanyahuren gobernuak adierazi du ez dutela Gazaren aurkako erasoaldia amaituko euren helburuak lortu arte. Oraingoz, Israeli eta palestinarrei bi aldei eskatzen diete Europar Batasunak eta Nazio Batuen erakundeak gatazka deseskalatzeko. Batzuek puntako teknologia duen armada eta besteek suziriak eta harriak besterik ez dituztenean. Hamasek baieztatu du gainera Egipto eta Katar zueten bat lortzeko bitartekaritza lana egiten ari direla, baina Israelek uko egiten diola zueten horri. Hegazkin israeldarrek Gaza suntsitzen jarraitzen duten bitartean, Joe Biden, Estatu Batuetako presidenteak, bere babes irmoa agertu dio estatu sionistari, eta gaineratu du bere herria defendatzeko eskubideak zileki egiten dituela Gazaren aurkako erasoak. Orain arteko azken balantzaren arabera gutxienez 67 pertsona hil dira astelehenetik Tel Avivek hildakoak gainera. Gazako Osasun Ministerioaren arabera besteak beste 17 ume daude hor tarteko. Ane Irazabal kazetariak egin du auziaren inguruko analisia gakoak saioan. 2014ko gerra, Gazaren aurkako erasoaldia jarraitu genuen, hau duela 7 urte izan zen, eta azken egunetan Gazan bizi diren ezagunekin eta kazetariekin hitz egiten, komentatzen ziguten bombardaketen fluxua, hau da askoz ere gogorragoa izaten ari dela 2014koa baino gogoan izan behar dugu duela 7 urteko inbasioak 2000 hildako baino gehiago utzi zituela, eta hau poliki-poliki gero eta gogorragoa edo gero eta krudelagoa bilakatzen ari da. Beraz, datozen orduak imaginatzen dut erabaki horrak izango direla, baina momentuz sueten batera iristeko egin diren saiakerek ez dute inolako fruiturik eman. Kataluniara jauzi eginda Eskerra Republikanak, Junts per Kataluniak eta KUPek gutxieneko konpromiso bat lortu dute asteazken honetan negoziazioak berrekiteko eta hauteskundeak errepikatzea saiesteko Leire Regadas.
Hauteskundeetan independentismoak lortutako emaitza historikoei erantzuna emateko helburuarekin gutxieneko 4 puntuko ituna sinatu dute 3 alderdi independentistek KUPek bultzatutako proposamenari esker. Negoziazioak desblokeatzeko desadostasun gehien sortu duen puntua, estrategia independentistarena gobernu eraketarekin ez dute nahastuko investidura arte. El següent pas està en mans de Junts i d'Esquerra Republicana. Krisi ekonomiko eta sozialari irtenbidea emateaz gain eta oinarrizko eskubideak bermatzeaz gain, autodeterminaziorako akordio nazional zabal bat eraikitzeko lehen lan bilera deituko dutela iragarri dute eta independentziarako estrategia eztabaidatzeko espazio bat sortuko dute, gobernagarritasunetik kanpo egongo dena. Itun honek investidurarako akordioa lortzea bilatzen du hauteskundeen errepikapenen aukera urruntzeko. Hala ere ez da aurrera pausu handirik momentuz, Junts Perkatek koalizio gobernua eratu nahi duen bitartean, Ezkerrak bakarkako gobernuari eutsi nahi dio. Omnium Kulturalek arratzaldean eginiko ekitaldian Jordi Cuixart presidenteak alderdi independentisten arteko elkar ulertzea aldarrikatu du. Recordeu-ho. L'objectiu de la repressió és dividir els que lluiten. No podem permetre que ens divideixin. Hem de seguir lluitant sense que ens divideixin. Era berean, ANSek iganderako deitu du manifestazioa. Ezkerrari eta Juntzi eskatzeko adostasun batera hel daitezen gobernu independentista osatzeko. Així no. Volem un acord. Volem un govern i volem un pla. Ikusteko dago KUPek bultzatutako itunak fruiturik ematen duen 13 egun gelditzen dira investidurarako epea amaitzeko. Ekonomia arloko gaiei helduta berriz, autonomoen kuotaren erreforma proposatu du Madrilgo gobernuak. Ordaindu beharreko gutxieneko kopurua 90 eurokoa izango da eta gehiengoa hilean 1.220 eurokoa. Diru sarreren arabera 2023 urtean ez hartzen hasiko da, kotizazio sistema berria eta progresiboki 2031an guztiz ezarriko da. Ostera Euskal Autonomia Erkidegoko 4 biztanletik 3 prest dira berriztagarriren bat edukitzeko hurbilean xede ekonomikoak eta klimari dagozkionak uztartu ditu Basque Green Dealek. Kontsumaren 20% berriztagarriekin betetzea da erronketako bat. Txertaketei esker hazkunde iragarpenak handitu ditu Bruselak eta ildo beretik aritu da Inigo Urkullu lehendakaria. Argi dago ekonomiaren susperraldia txertaketa prozesuaren eskutik etorriko dela. Nola nahi ere, argi pixka bat partekatu nahiko nuke eta nahi nuke gurutzatzen ari garen tunel luze honetan. Aurreko astean argitaratutako ia datu guztiek, Europan zein Euskadin ikuspegi positiboa eman zuten. Hazkundia eta enplegua sustatzen ari dira, poliki-poliki aurrera goaz. Helburu hau betetzeko, berpiztu enplegua eta ekonomia suspertzeko programa martxan dugu, eta Euskadi Next proiektua onartu dugu ere, erakundeen artean biak. Ostera Euskal Industriaren abangoardia ordezkatzen duten 100 gora konpainiak osatzen dute AFM makina erramintaren klusterra. Pandemiaren gordinaren lurrikara itzelari aurre egin behar izan diote enpresa horiek denek, baina gaur egun susperraldia ospotzeko prest daude. Iazko izozte egoerak 19,75 jaitsiera ekarri dio sektorari 2020an AFMek atzo jakinarazi zuenez. Eta gaurkoan ere kalera irten dira Tubacex Petronor eta PCBko langileak. Barakaldon enpleguaren aldeko protesta egin dute multinazional bidegabeen eta euren menpeko gobernuen kontra. Hala beste behin ere 3 enpresetako langileek elkartasun erakustaldia egin dute. Lan gatazkekin jarriki, ELA sindikatuak jakinarazi du Justiziak Alestis enpresa zigortu duela sexu arrazoiengatik ez baztertzeko oinarrizko eskubidea urratzeagatik. Non urratu duen, bada auzitegiaren arabera aurreko urteko maiatzean enplegualdi baterako erregulatzeko espediente batzuk ezartzean, pandemia zela eta zerrenda horretan nor sartuko zuen irizpideak erabaki zituenean. Gatazketatik istripuetara adin ertaineko langile bat hilda ostegun honetan Basauriko ACNOMAR enpresako teilatutik erorita. Lanean zela Euskal Herrian hildako 22. behargina da LAB sindikatuaren arabera.
Eta Nafarroara jauzi egin da, Nafarroa berriz altxa dinamikak maiatzen 22an egingo duen ekimenaren berri eman du gaur goizean. Horrez gain, Iruñeako udalean mozioa aurkeztuko dute, duela 500 urteko gaztelaren kontrako matxinada burutu zuten Nafar herritarren aldeko, memoria punturik ez dagoela ikusita. Nafarroa berriz altxa ekimenak gaur goizean agerraldia eman du aurrera eman dituzten ekintzen inguruan berri emateko. Noaingo batailaren 500. urte muga probestuz, Nafarroaren buru jabetza eta erabakitzeko eskubidea aldarrikatu nahi du plataformak. Goizeko 11etan Loiolako Inigoren oroitarrian agerraldia egin dute. Diktadura garaian eraikitako gaztelar kapitain baten omenez egindako eskultura kritikatu dute. Nafar herritarren altxamenduaren memoria kontutan hartu ez dutela ere salatu du plataformak. Aste honetan bertan, beteko dira 500 urte, zehazkiago maiatzaren 16an, Iruñeko herritarrak matxinatu egin zirela gaztelako armadaren aurka. Eta kuriosoki, gertakari horien inguruan Iruñan dagoen eskultura bakarra atzean dugun hau. Eta ez die nolabaiteko gorazarrerik egiten buru jabetzaren alde altxatu ziren Iruñeko herritar horiei, eta aldiz nolabaiteko omena egiten dio Gaztelako armadaren kapitain zen Inigo Loiolakoari, hain zuzen ere Iruñako herritarrak bonbakeatu zituztenei. Nafar herritaren memoria berreskuratzeko intentzioarekin 2 ekimenen berrien eman du plataformak. Alde batetik, Iruñeko udaletxean aurkeztu berri duten mozio baten berri eman dute. Altxamenduaren historia ezagutarazteko eta memoria erreparatzeko eskatu egin diote udalari. Bestetik, datorren maiatzaren 22an Nafarroako artxibo parean Nafar biztanleriari deia egin diote prestatuko duten ekitaldian parte hartzera. Hain zuzen ere, 2 ekimen martxan jarri behar ditugu. Lehenbizikoa, jada bidali dugu Iruñeko udalera, mozio bat berreskuratu nahi duena memoria hori, kontakizun hori, eta kontatuko duena benetan zer pasa zen 1521eko herri altxamendu horretan. Eta bigarrena, herri omenaldi bat egin nahi diegu hoiei, datorren larunbatarekin, maiatzaren 22arekin, Iruñeko artxiboaren ondoan. Pasaden astean mobilizazioak burutu ziren Hego Euskal Herriko hiriburuetan, ernaik deituta burujabetza eta eraldaketa soziala ezinbestekoak direla aldarrikatzeko. Mobilizazioen amaieran, ertzaintzak izandako jarrera oldarkorra salatu du gazte antolakundeak, izan ere guztira 8 kide atxilotu eta 75 zauritu zituzten. Gertakaria Aizpide Izar Hernando ernaiko bozeramailea izan da kolpez kolpe saioan. Zaion ertzaintzari eta indar polizialei kaleak hartzera ausartu den edonorekin eta konkretuki gazteekin, ez? Pandemiako hilabete hauetan ikusi egun bezala, behin eta berriz ere gazteak jo puntuan hartu dituztelako. Eta badaudela zenbait sektore eta zenbait sindikatu indarra handi hartzen ari direnak ertzaintzaren barruan eta irudi eta jarrera oso beldurgarriak uzten dizkigutenak. Eta, konkretuki asteburuko mobilizazioetan gertatutakoekin, guk salatu nahiko genuke ertzaintzak izandako jarrera bereziki Bilbo, baina baita Gasteizen ere oso jarrera oldarkorra izan zutelako arrazoi izpirik euki ez zuten mobilizazio batzuetan, jende guztiarekin, salbuespenik gabe, gehiengoak jipoiak jasan zituen poliziaren partetik eta bestetik pandemia garai honetan gazteak jo puntuan hartu gaituztela, ez? Eta guk titular argi bat jarri nahi genuen, miseria besterik ez digula eskintzen agintariek eta gazteon egoera oso larria dela, ez? Manifei izenburu hori jarri genien, larrialdi egoeran gaude, kontrako mezuak entzuten ditugun arren, ez? Pandemia honetatik indartsuago aterako gerala, eta guk esan nahi dugu, pandemia honek egin ditu azkartu eta sakondu lehenagotik ere bazetozen joera batzuk, eta krisi sistemiko batzuk, eta horren eragina izan da, lehenagotik ere zapalduak zeuden sektore batzuk, areta zapalduago eta areta zaurgarriago geldituko direla, eta bien artean, gazteok eta belaunaldi berriok, eta guk lerro desberdinak
mai gaineratu nahi izan ditugu. Agian eremu sozioekonomikoagoan gelditzen direnak, enpleguarena adibidez, Hego Euskal Herrian 3 gaztetik bat langabezian dago, eta da iaztik 40%an igo den kopuru bat, ez? Hori ez da larrialdi egoera zer da. Bestetik etxebizitzaren gaia, baita ere jarri nahi izan dugu atentzioa, beste batzutan eskapatzen zaigun gai batean, ez? Eta da pandemia egoera honek, konfinamendu egoera honek, eragin oso zuzena izan duela gure harremanetan, gure bizitza sozialean eta zuzenean gure osasun mentalean. Ostera azken asteetan etxe kaleratzen gaiak erabat zeharkatu du Euskal Herria honek okupazioari izaera politikoa ematen dioten plataformen mobilizazioen areagotzea ekarri du besteak beste Unai Etxenausia. Azken asteotan hainbat espazioren zein etxebizitzen kaleratzeak iragarri eta gauzatu dira Euskal Herrian. Ez soilik erakunde publikoek aurrera eraman dituztenak, lehenbiziko izaera ultraeskuindarreko enpresa pribatu bateko kideek ere hustu dituzte etxe eta lokalak. Honek okupazioari izaera politikoa ematen dioten plataformen mobilizazioen areagotzea ekarri du. ASETen helburu nagusia ez da soilik etxebizitzaren arloa jorratzea, baizik eta nolabait kapitalismoak atrabesatzen gaituen zera eje guzti hoien kontra borrokatzea, oso argi daukagu. Eta okupazioaren kriminalizazioaren areagotzearen kontra. Donostian berriz zenbait eragilek zabaldu dute deialdia hilaren 22. Hoietako bi dira Donostiako okupazio bulegoa eta Maizterren sindikatua. Hirian etxebizitzekin bizi den larrialdi egoera salatzea da asmoa. Bilbon ere etxebizitzaren auziarekin lotutako hainbat mobilizazio egin dituzte azken asteetan ASET alde zaharreko etxebizitza sindikatuak deituta. Hilaren 14an udal etxebizitza erakundeak gauzatu nahi duen etxegabetze bat gelditzea nahi dute. Ama bat eta bere alaba etxegabetu nahi dituzte. Tiral honetan, udaletxe bizitzakek gauzatuko duena Juditeri, gure kideari eta bere 6 hilabeteko alabari. Are gehiago, kaleratzea honen lehenengo data zen Juditek erditu behar zuen egunean. Gainera, erakunde publikoek enpresa hauekin elkarlanean aritzea salatu du sindikatuak. Eta COVID-19ari helduta bingen zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak ostegun honetan adierazi duenez, gaur-gaurkoz Euskal Autonomia Erkidegoan ez dira betetzen baldintzak kirol ikuskizunetan publikoa sartzeko. Osasun Ministerioak futbol profesionalean eta saskibaloiko ligan ikusleak baimentzeko hartutako erabakia zaritu da sailburua. Sánchez presidenteak alarma egoera bertan behera utziko zuela jakinarazi zuenetik nagusitu da optimismo izugarri bat eta normaltasunera lehenbailen bueltatzeko gogo bat. Eta ikusten da hainbat arlotan iritzi hori eta nahi hori adierazten duten mezuak zabaltzen ari direla eta erabakiak hartzen ari direla. Legebiltzarrean berriz gaur eztabaidatu da sagardui gaitzesteko proposamena. Euskal Herria Bilduk otsailean erregistratu zuen ekimena Eusko Legebiltzarrean, Basurtu eta Santa Marina ospitaletako txertaketa irregularren auzian gezurra esatea leporatuta oposizioak bat egin du ekimenarekin. Gobernu batek asmatu dezake edo ez arazoak kudeatzen, eta hori ulergarria izan daiteke eta onartzeko modukoa. Baina onargarria ez dena da, onartezina dena da gezurra esatea. Gehiengo oso bat erabiltzea gezurrak eskutatzeko. Eta hori da osasun sailburuak eta gobernua sostengatzen duten taldeak egin dutena kasu honetan. Horregatik legebiltzarrak osasun sailburuaren jokabidea gaitzestea proposatu dugu. Ostera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak adinekoen egoitzetako COVID-19aren kontrolerako protokoloa eguneratu dute. Txertaketan egindako aurrerapenengatik eta alarma egoera bertan behera utzi delako, erabaki dute neurriak egoera berrira egokitzea batez ere egoiliarren irteerak eta bisitak malgutu dituzte funtsezko elementuak direlako haien osasun fisiko eta emozionalerako.
Nafarroan aldiz tabernen barruko aldea ireki halko dute astelehenetik aurrera. Ostalaritzaren sektoreak egin du aurrerapena 30% edukiera izan ahalko dute eta 50%koa CO2 neurgailuak jartzen badituzte. Positibo kopuruak bestalde gora egin du azken egunean, Jon Portela. Koronavirus kasuak gora egin dute Nafarroako Foru Erkidegoan. Nafarroako Osasun Departamentuak zenbatutako eta behin-behineko datuen arabera, atzoko egunean 84 kasu positibo berri zenbatu ziren guztira. Aurreko egunean baino 28 kasu positibo gehiago dira. Aleta guztiz ere, laugarren egunez, 100 kasu positiboetatik bera mantendu da Nafarroako Foru Erkidegoa. Nafarroako gobernuaren behin-behineko datuen arabera, atzoko egunean 84 koronavirus kasu zenbatu ziren. Laugarren egunez, 100 kasuetatik bera mantendu da Foru Erkidegoa. Eren egun baino, 28 kasu gehiago dira. Hala ere, aurreko asteko datuekin konparatuz, beherakada nabaria izan da, 134 kasu zenbatu ziren eta. 2225 PCR eta antigeno proba egin ziren guztira atzoko egunean zehar. Positibotasun tasak gora egin du, unionetan 4,2 kokatzen dute jasotako berriek. Ospitaleen presioari buruz, 134 pertsona ospitaleratuta daude oraindik ere Nafarroan. Zerbitzu intentsiboko unitatean 23 pertsona daude, astelehenean zeudenak baino 6 gutxiago. Udalerrien inguruan Barainain eta Tuteran 6 kasu zenbatu dira, kasu gehien pilatzen dituzten udalriak izanik. Berriozar ondoren dago 5 kutsatzerekin. Gorraitzen Zizur Nagusien eta Iruñeko bigarren zabalgunea eta Arrosadia auzoetan berriz 4 antzeman dituzte. Gauzak horrela azken 24 orduetan 551 positibo kasu atzeman dira Hego Euskal Herrian 11.907 teste egin da. Horrela 4,6%koa da une honetako intzidentzia tasa. Espetxe eskumenaren arira Larraitz Ugarte abokatuarekin izan gara esku aldatzea datorren urriaren batetik aurrera gauzatuko da eta testuinguru horretan espetxe sistemak nolakoa izan beharko lukeen azaldu digu. Transferentzien batzorde mistoak astelehenean ziurtatu zuen espetxe erakundeen arloko estatuko administrazioaren funtzioak eta zerbitzuak baita langileak, aurrekontuak eta ondareak ere Euskal Autonomia Erkidegora eskualdatzeko akordioa. Eskualdatza datorren urriaren batetik aurrera gauzatuko da. 4 hamarkada baino gehiagotan Espainiako Barne Ministerioa eta espetxe erakundetako idazkaritza izan dira EAen dauden 3 espetxeen arduradun. Urriaren batetik aurrera lekukoa Eusko Jaurlaritzari pasako diote eta Jaurlaritzak bere gain hartuko du espetxe zerbitzu publikoa emateko baliabide materialen sare osoa. Batetik legeri penala, hau da pertsonak kartzelara eramaten dituen zigorkodea, berdina izango dela. Bigarrenik ere, espetxe legeria ez da aldatuko. Ez Lei Organika General Penitenziaria, ez da ere Reglamento Penitenziarioa, direla bi oinarrizko arauak, espetxe zigorraren betearazpen hori, exekuzio fase hori, arautzen dutenak. Printzipioz, gauzak onera aldatu beharko lukete. Printzipioz zergatik onera, ze gauzak gertuago kudeatzen direnean, normalean hobeto kudeatzen dira. Eta Espainiako espetxe sistema nahiko zaharkituta dago, oso anakronikoa da, erabate punitiboa da. Hori ala espetxe sistemak nolakoa izan beharko luke? Azteko, ikusi behar dugu ze populazio daukagun, espetxean ze populazio dagoen, momentu honetan 1.300 pertsonetaz hitz egiten ariko ginateke, eta ikusi beharko dugu ze kasuistika daukagun. Zigor luzeak dituzten, motzak dituzten, adina, badagoelako jende bat, adinez ja oso heldua dena, osasun arazoak dituena, toksikomania arazoak, famili kargak dituzten emakumeak, emakumeen kasua ere oso espezifikoa da, gazteena, eta hor egin beharko litzateke, politika penitentziario bat propioki bakoitzak dituen beharrei egokituta, eta sobretodo bideratuta ez handitzeko kartzelara sartu horretik zituzten arazo horiek. Askotan espetxe sistemak egiten duena da konponbidea bilatu baino areagotu aurretik zeuden kasu asko eta asko. Eta kontutan eduki beharko lirateke kartzelara eraman zituzten arrazoi horiek ea nola leundu daitezken eta nola atera daiteken jendea espetxetik bizitza proiektu batekin, bizitza duin bat bizitzeko proiektu batekin eta ez erabate deserrotuta, familiarengatik aldelduta, arazo ekonomiko larriekin eta nola egin jendea
jendeak bizitza bat izan dezan eta aukera bat izan dezan. Beste aldaketa nagusi bat ere eta importantea da espetxe zaintzako pertsonala ere nola dagoen bideratuta, ezta? Oso bideratuta dago ikuspegi sekurokrata batetik, sekuritateari, espetxetik ihes ez egiteari eta bar, eta punitibitateari, zigorrak ezarri eta zigorrak betearazi eta zaindu eta kontu guzti hori eta oso gutxi bergizarteratzeari teorian, Konstituzio Espainiarrak esaten du, bergizarteratzeko izan beharko luketela espetxeak, baina argi dagona da espetxe zaintzako egiturak eta bera ez dagoela horri begira. Eta gero azkenik ere azpiegiturak. Uste du azpiegituretan aldaketa handiak egin daitezkela. Besteak beste ikuspegi arkitektoniko batetik eta espetxeratuta dauden pertsonen autonomia bermatze aldera. Pandemia egoerara egokitutakoa izango da aurtengo ibilaldia, ez du ibilbiderik izango, ez janari eta edari zerbitzurik, ez da kontzertu erraldoirik ere. Horren ordez, bertaratzen direnak tailerrak eta ikuskizunak izango dituzte aukeran, 4 gunetan banatuta Anderdeuna ikastolako zuzendaria izan dugu gurean ibilaldia izpide. Bizi dugun egoerak horrela behartu gaitu, moldatu behar izan dugu, eta orain arte ezagutu dugun egilaldia edo orain arteko modukoa moldatu beharra egon da eta beste modu bat antolatu dugu. Eta horretarako ezinbestekoa izango da aurretik izena ematea parte hartu ahal izateko gune ezberdinetan antolatu diren aktibidadeek edo ekimenetan. Kulturarloko gaiei helduta baserriko bizitza, Gunda izeneko txerriaren ikuspegitik kontatzen du Viktor Kosakowski zinemagilaren azken dokumentalak. Proposamen hau sartonek egileak kumetan bizitako esperientzian du oinarri, berak lagun zuen txerria hil zeneko gogoeta. Gauza korrela zizta eta erlantzekin emango diogu bukaera gaurko albistegiari, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Lasai gaua, begietan paisailaua, jolaztu bi onpauta ezin dagin gure aurka. Esnatuta alboan zaitu jada, entzuten zure bihotzen taupada. Mila pentsamendu ezin dut laga, egoa izango da gure iparra. Hileak pasa ditugu lehenengo egunak izango balira. Ikusten zaituta urrun distantzi honetan gertura ezina. Burua da bilbiraka, pentsamendu txarrak ezki esaka. Momentu txarretan baita, beti alko da onena besarka. Bilatu zure ardatza, egin zazu aurrerantza. Sobran dut nik balantza, mezutan ez zait falta. Zoramena dugu gure ardatza, beti kasita joan da gorantza. Nola urkitu zertan dugun antza, espada ikutu lorean arantza. Musikak elkartu gaitu, mikrofonotan orduak bizita. Kontzertuetan alaitu, bapatean egindako bizita. Gigandean ezin dut. Imagigatzen? Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin. Gigarik gabe etzarela geratuko jakitearen lasaitasuna. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. 500 megako internet wifi meshekin. Telebista eta Netflix, hilean €29 bakarrik ordainduta. Gigaragarria da.
Eta egunero legez, elkarrizketaren tarteari leio erekiko diogu hementxe Hamaika Telebistan, eta gaurkoan Ibai Lasarte streamerra daukagu gurekin. Ibai, ongietorri? Guardion, kaixo. Bueno, lehenik eta behin, ikusle askok jakingo dute, baina beste askok eta gehiago zuzeneko ordutegi hontan, behar bada, termino arrotz moduan biziko dute streamerrarena. Zer da streamerra izatea? Bueno, streamerra da, streaminga egiten duen pertsona, ez? Hau da, kamera eta eduki baten bitartez, pertsona hori retransmisio bat egiten du zuzenekoa internet bidez. Edukia izan daiteke edozein eduki, bai solasaldia, marrazkilaritza, musika instrumentua jo, bideojokotan jokatu, okurritzen zaizuen edozer izan daiteke, bai? Bai, eta hori baliatzeko, adibidez, Twitch edo YouTube bezalako plataformak erabiltzen dituzu, Bai, daude existitzen dira plataforma desberdinak, Twitch, YouTube, Facebook, Instagram, hori dira lau plataforma nagusiak, bai. Bai, eta aipatu beharra dago, batzuk adibidez Instagram edo YouTube ezagunagoak zirela, baina azken urtean, azken 12-15 hilabetetan, Twitchek sona handia hartu du,